bere biziko espioiak. Goizeko 9:04 Guraize eder Ilea apaindegia, Seattle. Arratsaldeon, andereño. Probatu nahi duzu hilerako tratamendu itzela hau? Doan eta eskuragarri oraintxe bertan. Hile mardulagoa, sendoagoa eta malguagoa. Itxura ona du, proban ezakenik? Barkatu, zure hilea ez da egokia. Probatu nahi? 20 minutuko kontua da. Noski, zergatik ez? Hei, kontuz! Etxean elkartuko gara. Ei, baina zer! Ile apaindegi zitala. Goizeko 9:30 jota, Beverly Hillseko dendagunea. Gustatzen zaizu Jerryrentzat? Smoking gorri bat? Urte betetze handia dau. Ondo pentsatu beharko dugu. Begira, gizon guztien ametsa, Labana suitzar bat, 20 gailu, festa abestiekin programatutako irratita guzti. Ez hori ez. Eta lur orotarako beluzezko golforga hau? Nork nahi du horrelako traste bat? Gainera hoiek ez dira opari aski handiak Jerryrentzat. Baina beluzezkoa da, eta lur orotakoa. Egon, badakit zer egingo dugun. Ez usteko festa ikaragarri bat antolatuko diogu. Mundial! Jerry zarrak ez du alakorik esperoko. Baina zenolako ez ustekoa. Badakit, begiak estali eta globo batera igoko dugu. Edo, bere lagun guztiak gonbidatuko ditugu urpeko batera. Bai, edo amildegian bera bultza egin, ez usteko zubisaltoko festa batela esan gabe. Kontu zalez, ez dugu bihotzekoak ematerik nahi. Jerryren susto hauekin jauri emango digu bihotzekoak! Ongi etorri, andereñok. Zergatik ezin gara dotoresiako etorri, limusinan edo. Eta, limusina, nola tan etzait bururatu, oraintxe eskuratuko dut bat. Guai! Bai, tira, gatozen arira. Jende mordoa desagertu omen da Seattleen, eta kontua da, atzo desagertu zirela denak. Begira horri, denak ilegorriak dira. Kasualitatea ote da. Laster jakingo dugu antza. Asmatu duzu, Sam. Seattlera joango zarete segituan auzia argitzera. Hona hemen lan tresnak. Belarriko mikrofono komunikagailuak, laser espainbarrak, zirimola hile lehorgailuak, bizkar zorro propultzatzaileak eta itxeba. Izeba? Zure izebarekin joan behar aldugu. Itxeba, ite-isa ebe, ikergailu txikia eraztun barruan. Mil esker Jerry deituko dizugu. Zorteon? Bai, limusina zain daukazu eatean. Bai, eta inuzen teitza ez datorriztegian. Limusina bat mesedez. Goizeko 10:04 pasatxo, Seattle. Aizpa eta biok ondo konpontzen zarete? Bai, hain ondo ere. Etxean elkartzekotan gelditu ginen eta etzen azaldu. Agian erosten ibili da gau osoan zoraldiak emanda. Zer, nik pila bat aldiz egin dut? Aizpa oso arduratsua da, deituko zuen, eta inork ez du ikusi. Zuk lon ikusi zenuen azkeneko aldiz? Guraize eder apaindegi berrian, tratamendu bat eskaini zioten doan. Zuetzinen sartu? Nahi nuen, baina Andreak esan zidan eneukala hile egokia. Ara, zure aizpa ilegorria da? Polita da ez da, ondo izango alda. Espero dezagun, mil esker galderei erantzuteagatik, zerbait jakin orduko esango dizugu. Ile apaindegira joan eta ikertzen hastea onena. Lehenik hile egokia behar dugu, hile gorria. Eskerrak ni ile gorria naizen.
Ze, $1,250 ile bakoitzak gehiagitxo da, bupentzat. Wow, atsegin dut ile gorri izatea, xarmangarri nago. Ongi etorri elkartera, ikusten ze zoragarria den ni bezalakoa izatea. Bai, guzti zoragarria da zure apaltasuna. Goizeko 10:26, Guraize eder ile apaindegia. Kaixo, hilerako tratamendu berri ikusgarri bat eskaintzen duzuela entzun dugu. Eta 3 ile gorriok laster batean etorri gara. Bai, ikusten dut. Zoritxarrez zuen hilea ez da egokia. Holakorik, zakarra laena. Ongi, gure planak kale egin du. Eta orain zer? Azteko ile orde izerditu hau erantzi. Ara, ze hile ederra. Egokia gure tratamendua hartzeko. Benetan? Bai, horixe. Probatu nahi duzu hile horientzako gure tratamendu berri paregabea, doan eta eskuragarri oraintxe bertan. Itxura hona du? Gogoratu gure egitekoa, erne begi belarriak. Noski, agur. Belarriko komunikagailua daramat. Hemen gaude behar bagaituzu. Zuek antolatu jarrirentzako festa, niri hile ederra areago edertzen didaten bitartean. Zure apaltasuna kutsakorra da, antza. Hile zoragarria daukazu, zoragarria benetan. Mil esker, tratamendu hori nahi dut. Zer egiten du zehazki? Bizi aldatuko dizu, hitz ematen dizut. Orain eseri lasai eta itxi begiak. Baina zer gertatzen da? Ez du itxura honik, guazen! Atea itxita dago. Baita lehioak ere, gaur goiz istea erabaki dute antza. Eta nola sartuko gara orain? Goitik behar bada? Zer da traste hori? Orain gure sarbidea. Ea, astindu aerobikean gogortutako zangoiek. Ia! Ongi. Ederki, guazen behera. Bai bitxia, ez dago inor. Trampa hauetan bera eroriko ziren aulkiak. Clover ez da urruti biliko hortaz. Sam, begira! Clover, hemen gaude! Zeren zain zaudete, lagundu! Guazen! Urruntzen ari gara! Desagertu egin dira. Zer egin behar dugu? Jerriri deitu, ea zerbait berririk dakien. Gaixo, Andereñok, ze modu Seattleen? Gaizki, Clover baitu egin dute Guraize eder ile apaindegi zitalean. Ez talbiste ona. Ongi, ikus dezagun. Guraize ederren jabea Felizia Adatx da. Ile ordegile ospetsu bat, luxuzko ile orde supergarestiak egiten ditu. Mundu osoan ireki ditu bere ile apaindegiak. Ile ordegile batek zertarako ditu horren beste ile apaindegi. Agian moztutako ilea erabiliko du ile ordeak egiteko? Burutapen kezkagarria. Bide batez, albiste hau iritsi zait. Bienan eta Rion ere jendea desagertu da ile apaindegira joan ondoren. Neskak, biztiaren sabelera sartzeko ordua da. Feliziaren lantegi nagusia Londresen dago. Orain jegoaz. Clover salbatu behar dugu eta nazioarteko ile hondamendi bat geldiarazi. Jerriri ez usteko festa emateko garaiz itzultzea espero dut. Arratsaldeko 7:00 gutxi, Tamesis ibaia, Londres.
Beraz, Jerry Zineizar ospetsuarentzat lan egiten dugu. Hori da, eta zein herrialdetatik gatoz? Ea zer moduz Suediatik? Atsegin dut. Jerry nazioarteko Zineizar suediarra. Ezin dugu haren izena esan izugarri ospetsua delako. Bai, ongi guazen ba. Zera, ongi guazen ba. Laguntzea nahi? Arra, Felizia adatzekin hitz egin behar dugu. Suediako zinemaren etorkizuna dago jokoan. Ongi, jarraitu niri. Felizia adatz nahi, zer nahi zenuten? Ni Ana. Arratsaldeko 7 pasatxo, Feliziaren bulegoa. Orde batzuk erostera gure nagusi ospetsuarentzat. Bai, nazioarteko zineizarra da. Ezagutuko duzu ziur, baina ezin dugu izena esan. Aha, ederki. Eta zertarako nahi ditu hile ordeak? Burusoile da, gizarra joa. Zure hile ordeak direla honenak diote denek. Arrazoi dute, lagunduko dizuet. Ikusi ereduok zuen izarrarentzat hile ordeak aukeratzeko. Hortaz, hile orde guztiak eraikin honetan egiten dituzue? Bai, hementxe. Ara, prozesu liluragarria izango da. Halaxe da. Bezeroei erakusten diozue? Ez ba. Eta orain barkaidazue, berandu nabil izan ere. Edwin, erakutsi kanporako bidean dereñoei. Zakarkeria da konpainiaren ikurritza nonbait. Ona irteera, andereñok. Egun atsegina izan. Sekulako denbora galtzea izan da. Agian ez, begira zer filmatu dudan. Ileak lasteko modukoa da hori. Alaxe da bai, tratamenduak bizia zurrupatzen diela ematen du. Clover aurkitu behar dugu, Sam, eta berandu izan baino lehen. Arratsaldeko 7:00 jota, Feliziaren bulegoa. Hango jan! Aurrena asoka jauzi apur bat egin beharko dugu. Aurkitu nauzue. Egun txarra, Txarra bakarrik, jende hau burutik dago. Feliziak hilea azten jarri digu, gero hile ordeak egiteko eta milioiak irabazteko. Zuzenengoen ni, nola bait? Hile tratamenduak usten gaitu hain jota. Hemendik atera behar zaitugu. Hobe bizkorri bili, zebein hilean nahikoa luzatutakoan, Feliziak moztu eta gero desagerrarazi egingo gaitu. Geldi hor, neskato! Ja! Harrapatuta! Baita zera ere! Askatu, babalorea laena! Askatu kaikua! Ara, nortzuk daude hemen, gure laguntxo suediarrak. Gu eskara suediarrak, zure plan maltzurra zapustera etorri gara. Berandutxo zatozte, jada nahi beste eta gehiago hile daukat zuena barne. Tratamendua bukatu duzuenok, bilketa gelara zoazte orain. Egizue zerbait! Lasai, egingo dugu. Lokarriak askatu behar ditugu, zaborronek zeharo ahuldu aurretik. Oso erraza. Bai, hau aizkoraren plana baino asko zobea da. Clover salbatzera azkar, bilketa gelara. Ara sartzeko modua asmatuko bagenu gutxienez.
Tira ba, hau ustela atera zaigu. Ea pentsatu, nola igo gintezke hor gora? Ikusi gortina, lehiori irekita dago. Clover, hor zaude? Bai, hemen nago. Noiz salbatu behar nauzue. Bai, zoritxarrez kanpoan gaude. Gortina gorridun leiho baten ondoan zaude? Bai, baina kitxo, nire txanda da laster. Arratsaldeko 8 jota, Feliziaren mozketa gela. Aurrera hilebilketa! Igo egin behar dugu eta bizkor. Hau zeharo desatxigina izan da. Eta orain B-plan bat beharko dugu. Bai, hori da. Clover, erokeria irudiko zaizu, baina zure hilea behar dugu horra igotzeko. Bere hilea? Nire hilea? Jaurti zazu lehiotik behera. Ongi, seiatuko naiz. Aizu, lagundu nire lagunak salbagaitzaten. Jaurti du, horraztuko dugu apur bat? Ez ale, igotzeko ondo dago. Tamala tratamendu horrek bizia zurrupatzea, Clover. Hileak guztiz ikusgarri baitaukazu orain. Mesedez, sartu behar duzue ala ez, demontre! Atera dezagun! Tira mutilok, bizkorrago! Hile mordoa daukagu biltzeko! Ez dut uste. Etorri, zezentxo! Ole! Aha! Argitu ditzagun gauzak, txikito. Mukitxu nazkanteak, ez zarete zeuenarekin aterako! Begira jozu, Sam. Emakume hori kaskotik gora eginda dago. Bai, tximatatik sua dariola. Utzi hitz joko txatxu hoiek eta etorri ni salbatzera, bai? Barkatu! Hene ba? Buru soil dago. Horregatik torturatzen du hilea daukan jendea. Ironikoa, ez da? Hileko narraskeria aukendu behar dugu azkar. Lehen taldea, urazpira. Beste egiteko bat bukatuta. Zera bat, Ales, ez dugu Jerriren festa antolatu. Oh, ez, astuta nengoen. Nik badaukata itzakia behintzat, baituta egon naiz. Aizu, aulkira lotuta astipiloa izan duzu antolatzeko. Esatea ere? Tira, oraino pari bat ematearekin konformatu beharko dugu. Goizeko 10 pasatxo, bupen egoitza.
Zorionak, Jerry! Oh. Ba, ze deritzozu? Bai, tira, opari harrigarri xamarra, baina ez usteko handiena zuek nire urtebetetze eguna jakitea. Hor, azkenean izan du ezustekoa. Hori ez dut ondo ulertu. Ara, ezusteko festa bat antolatu nahi genizun, baina huts egin dugu. Ongi gaitzerdi, gorroto ditut ez ustekoak. Seguru? Bai horixe, baina niretzat direnean soilik agur. Bete-betean harrapatzen ditut beti.